Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur osteguna da, urriak 10 eta gaurko egunerako elkarrizketa bat programatuta daukagu. Izan ere, Leira Leman etorriko da Karabinagre ostatutik Nafarroko kazolatxoaren eta ardoaren asteari buruz hitz egitera. Baina egun momentuz beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Lehenik eta behin 1612ko urriaren 10ean Florentzian Bernardino Pochetti Barbatelli izenez ezaguna italiar margolari manierista hil egin zen 74 urterekin. Bestalde urte batzuk geroago 1626ean Peter Bruegel gaztea flandestar margolaria Bruegel zaharraren semea Amberesen hil zen ere. Eta azkenik 1813an Italian Giuseppe Verdi italiar musikagile ospetsua La Traviata edota Rigoletto bezalako operen sortzailea jaio egin zen. Goazen orain aste honetako agendarekin. Gaur zentralen Iruña In Blues jaialdiaren barruan Vanessa Collierren kontzertua egongo da 8:30. Aurrez erosita sarrerek 12 euro balio dute eta bertan 15. Just when I thought it couldn't get any bleaker, he kept adding zeros and I kept feeling weaker. So I said, Mr. Taxman, what do I do? Bestalde, gaur ere hasi da Outlet Navarra Motors Showren bigarren edizioa. Igandera arte egunero goizeko 10:00 arratsaldeko 9:00 irekiko du, eta sarrera librea izango da Navarra Arenan. Horretaz gain, bihar eta asteburuan zehar, kaleko kultura jaialdia ospatuko da geltokin. 3 egunetako egitarauak daude eta sarrera librea izango da. Bukatzeko, igandean, Zubiri Iruña maratoi erdia ospatuko da. 11etan hasiko da lasterketa eta apuntatzeko inskripzioak 28 euro balio ditu. Goazen orain, gaurko egunean komunikabidez zer kontatzen diguten eta horretarako euren azal nagusiak errepasatuko ditugu. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, euskararen sententziak plaza konfirmatuta dutenentzat ez diela afektatuko argitu du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistean berriz, Gorena Kaltsasuko zigortuei espetxe zigorrak txikitu dizkiela azaltzen du. Argazki nagusian ejertzito etorbidetik bi kazetariek txirrindulaz eta patinete elektrikoz barkatu ageri dira. Beheko albistetan Kaixaren fundazioak gizarte ekintzara 14 milioi zuzenduko duela aipatzen du. Azkenik, Iruñeko pisu batean pilatutako zaborrak kentzeko 3 egun eman dutela zehaztu du egunkariak. Diario de Notiziasen azalarekin jarrituko dugu, Gorena Kaltsasuko auzirako zigor neurrigabeak mantentzen dituela salatu du egunkariak. Naiz eta beherapenak egin. Argazki nagusian atzoko egunean Altsasun egindako protestaren irudiorrokora ageri da. Beheko albistetan, Nupeko liburutegiak 25 urte bete dituela eta UNEDek eraberritzearen alde egin duela nabarmendu du Notiziasek. Eskuinaldeko albisteekin jarraituz Navarra Sumak bere goi karguen dietak 3 elkarteetara zabaldu dituela plazaratu du egunkariak. Bestalde, Kaixak Nafarroan 14 milioi finantziatuko ditu gizarte ekintzan. Jarraian, irakasle batek epailaren aurrean eskolaeren kalitatezko materialak defendatu dituela azaldu du. Gobernuak euskararen sententzia errekurritu baino lehen segurtasun juridikoa nahi duela argitu du ere. Bestetik, abusuen biktimek delituak ez preskibatzea
eskatu dutela azpimarratu du. Eta azkenik, Erorien Magaleko prioreak sarrera galaraziko duela aipatu du egunkariak. Gara egunkariaren portadarekin orain, Gorenak Altsasuko gazteenekin injustizia mantendu duela salatu du egunkariak bere titular nagusian. Atzoko eguneko Altsasuko herrian egindako protestaren irudi batekin gaineratu du titular nagusia. Gorenak Frankoren familiari eta Erorien Magaleko prioreari esan die bere sententzia argia dela. Bekaldeko albistetan Paco Ibañez kantautoreari egindako elkarrizketaren aurrerapena ekarri dute azal nagusira, eta bestalde eskolaren alde deklaratu dutela azaldu du egunkariak. Eskuinaldeko albistetan Erdoganek Rojavaren kontrako erasorari ekin diola nabarmendu du Garak, eta azkenik indigenen murrizketen kontrako protestak kito hartu dutela argitu du komunikabideak. Berria egunkariaren azalarekin jarrituko dugu, Gorenaren epaia astakeriatzat jo dutela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Horrekin batera, Altsasun egindako protestaren irudia azalarazi dute. Rojaban guda hasi dela ere nabarmendu du egunkariak, turkoek kurduen hiriak bombardatzeari ekin diotela azalduz. Fresnesko kartzelako memoria ilunen artikulua dekarrela ere azaldu du berriak. Bestalde, Eusko Alkartasunako primarioetan Mayorga Ramirezek hautagaitza aurkeztu duela zehaztu du ere. William Douglas antropologoaren hitzak ekarri dituzte azalera, Euskal Immigranteen arrastoaren atzetik egon dela esanez. Azkenik, pederiestiren biktimen taldeko buruari mehatxu egin diotela nabarmendu du egunkariak. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Auzitegi Gorenak Altsasuko gazteen zigorrak murriztuaren 9 urteko espetxealdiei eutsi diela azaldu du komunikabideak bere titular nagusian. Amaia Amilibia, Jonander Kop Amilibiaren amak berri txar eta gogorra izan dela plazaratu du elkarrizketa baten bidez. Baita Amaia Izko abokatuak ere, amaiera txarra dela eta atsekabeturik sentitzen direla nabarmendu du. Has gaitezen orain, Oltzako zendeako albisteekin. Pasaden irailaren 26ean, udalak egindako osoko bilkuran bi akordio onetsi ziren. Lehenengoa, Tafallara diru laguntzak eta elkartasuna bidaltzekoa, eta bigarrena klima aldaketaren kontrakoa, emergentzia klimatikoa deklaratuz eta beharrezko neurriak hartzeko konpromezua erakutsiz. Bestalde, Iberoko zubiaren errepide mozketa dela eta udalak trafiko aldaketen berri emateko oharrak kaleratu ditu, bai eta autobusen ordutegien aldaketak jakinarazteko. Horretaz gain, Nikolas Ardanazen argazki erakusketa ikusgai dago urriaren 27 arte Ororbiako kiroldegian. Bertan Nafarroako museoak utzitako argazkiak ikus daitezke. Gainera, hurrengo larunbatean Ororbiako gomazko pilota txapelketaren 15. edizioa hasiko da, eta maila desberdinetako partidak jokatuko dira larunbat arratsalde eta igande goizetan. Goazen uharteko berriekin. Dantzarme ikastaroa eskainiko du Nora Otxoa de Olza erizain, dantzari eta dantzaterapeutak urriaren 22an hasita eta asteartero arratsaldeko 5etan. Emakumeak gorputza, adierazpena eta sormena uztartzea da asmoa, dantza integralaren bidez ahalduntzea. Geure burua zaindu eta maitatzeko gunea izango da, gorputza ahalduntzeko eta sormenerako ematen dizkigun aukerak partekatzeko. 18 urtetik gorako emakumei dago zuzendua, eta izen emateak zabalik daude. Horretaz gain, urriaren 16ean, familia erantzukideak berdintasunean ez den hitzaldia antolatu du uharteko berdintasun zerbitzuak. Seme-alaben autonomia sustatu, familia harremanak hobetu eta berdintasunean hezteko baliabideak eskuratu nahi dituzten familiei dago zuzendua. Olatz Berastegi, soziologoa, sexologoa eta psikoterapeuta izango da hizlaria, hezikidetzan aditua. Gainera, behar dutenentzat haurtzaindegi zerbitzua eskainiko da, solasaldiak iraun bitartean. Gai aldatuz, uharten apostu etxe bat irekitzeko lanak hasi direla jakinda, auzokideek mobilizazioak iragarri dituzte eta udaletxeak GIH talde independienteak eskatuta ordenantza bat baloratuko duela jakinarazi du. Noaingo albisteekin goaz orain. Diario de Navarra Fundazioaren desafio solidarioarekin bat egingo du udaletxeak.
Desafioa alde batetatik enpresen aldeko eta bestetik herrien arteko konpetizio bat da. Helburua 8 astetan jarduera fisikoa eginda 650.000 kilometrora heltzea da. Erronka 2 arasi eta abenduaren 9an bukatuko da. Parte hartzeko mugikor, erloju inteligente edo aktibitate pultsera bat besterik ez da behar. Desafioaren webgunearekin konektatu ahal izateko. 8 astetan erronka gainditzen bada, biztanleko kilometro gehien egiten dituen herriak 2.000 euro jasoko ditu udaletxeak aukeratutako kausa sozialera bideratzeko. Hortaz, Noaingo udaletxeak herritar guztiak animatu nahi ditu parte hartzera, irabazitako dirua Sindrome Dravet Fundazioari emateko. Interesatuentzat informazio guztia udalaren webgunean aurki daiteke. Bestalde, urriaren 15ean Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna ospatuko da, eta hitzaldi bat antolatu dute sarrera librearekin arratsaldeko 5:00 Lorenean. Ecoaldeas, recuperar lo rural de manera igualitaria, respetuosa, colectiva y en red izenburuarekin Arterra bizimodu eko herriko zenbait emakumeren esperientzia ezagutzeko aukera izanen da. Horretaz gain, bihar, Gracias a Dios filma proiektatuko da gazte eta helduentzat gaueko 9:00 kulturetxean. Filma Elizaren barneko pederastiaren gaia zaritzen da, eta Berlingo Zinema Festivalean epaimahaiaren sari nagusia irabazi zuen. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. Urbanismo komisioak autobus geltoki zaharraren inguruan edozein erabaki hartu baino lehenago eztabaida irekia egongo dela jakinarazi dute. Gainera, Iruñako gehiengoak Labriteko korridoreari buruzko prozesuaren emaitzen informazioa eskatu du. Bestalde, Mendebaldea auzoko pisu bat garbitzen hasi da udala. Andamioak eta beharrezko makinak ezarri dira pilatutako zabor kantitate handia ahalik eta azkarren erretiratzeko asmoz. Horretaz gain, gaur abiatuko da 1-2-3 Ubuntu ekimena Iruñeko liburutegietan, aniztasuna baloratzen ikaste aldera. 5 eta 11 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago, eta 4 saio aurreikusi dira urte amaiera arte. Lantegiak bi zati ditu, alde batetik hasieran gizarte aniztasuna, aniztasun kulturala, familiarra eta bar jorratuko dituzten ipuinen ahozko narrazio bat eginen da. Eta beste aldetik, lantegiaren fase praktikoan 3 dimentsioko maskota bat egin beharko dute parte hartzaileek. Gainera, gaur iluntzean, udaletxeak bere fatxada urdin kolorez argiztatuko du dislexiaren nazioarteko eguna dela eta. Zerua lainotsu joango da hasierako ordutan, baina arratsaldetik aurrera gutxituz joango da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuz. Temperatura maximoak nahiko igoko dira. Ostiral goizean lanbroa eta lainoa nagusi. Zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da, eta egunaren amaieran erdi mailako lainoak eta goi laino batzuk sartuko dira. Ego ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak asko igoko dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.
Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emango diogu. Lehen esan bezala, Leire Aleman etorriko da Karabinagre ostatutik. Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Leire Aleman daukagu gurekin, Karabinagre osatuko enpresakidea da, eta Nafarroako kazulatxoaren eta ardoaren asteari buruz hitz egitera etorri da. Kaixo, Leire, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Gustora hona etortzeagatik? Bai, noski, beti hemen gustora. Kontigu zu pixka bat, zuen ostatuari buruz, non kokatuta dagoen, zer montatako ostatua den? Bale. Karabinagre ostatua ja 2012 urtean hasi zen lanean, eta Hotel Maisonabeko ostatua da. Eta orduan, ostatu hau auzoko jendea etortzen da asko, auzoko bizilagunak eta bai hor lan egiten duten jendea. Eta orduan daukagu eguneroko bezeroak etortzen direnak kafesnea hartzera, edo gozaltzera, edo bazkaltzera. Eta gero bestalde, jatetxe honen bitxitasuna da, ere hoteleko bezeroak ditugula. Eta orduan ia mundu guztiko bezeroak daude hemen. Eta orduan bezero mota hauekin lan egiten dugu. Bestalde baditugu pintxoak, badugu ere bazkaltzeko menua eta faltzeko noski. Eta orduan eguneroko auzoko taberna bat da, baino ere hotel bateko taberna. Orduan azkenean pixkate multikulturala izan daiteke. Bai, noski. Zuk hasieratik egon izan zara bertan lan egiten edo duela urte batzuk gerturatu zinen lan egitera? Bai, hasieratik egon naiz. Bueno, nire familia da hoteleko familia, eta orduan guk eramaten dugu pixkat hotela eta baita ere jatetxea. Eta orduan, ni egitan jaio nintzen hotelean, eta orduan bizi naiz hotelean, bizi nintzen 10 urte nituen arte hotelean, eta orduan nire etxea da, eta jatetxea ere. Nire familian amak edo amonak ez dugu sukaldean ez gara oso onak, zeren beti jan egin dugu eta bazkaldu eta dena hotelean, eta orduan nire etxea bezalakoa da. Azkenean jatetxearekin oso elkartasun handia duzutela esango zenuke, ezta? Bai, noski. Nire etxeko sukaldea bezala da. Aurtengoa lehen aldia da, kazulatxoaren astean partatzen duzutena edo beste edizioetan ere parte hartu izan duzute? Orain dela 3 urte, uste dut egon garela partizipatzen. Eta nahiko pozik, nik uste dut ekimen hauek lortzen dutena da jatetxe guztiek egiten dituzte alik eta kasoletxorik hoberenak noski, eta orduan pintxo hauek askoz ere landuagoak daude eta bezeroak ere hau nabaritzen du. Etortzen direnean, eskertzen dute ez dakit pixkat zerbait ezberdina eskaintzen diezuela. Eta aurreko edizioetan orokorrean balorazio positiboa ateratzen dutela esango zenuke? Bai, oso pozik gaude. Eta gero ere urtean zehar eskatzen dute, ez dugu beti eskaintzen, baina nabaritzen dugu jendeak eskertzen duela horrelako beste pintxo batzuk edo kasolatxo hauek. Bai, ez da, egunerokotasunetik aldentzen den beste zehozer prestatzea. Horixe, bai. Aurtengo edizioa, kazulatxoaren eta ardoaren astea da, 18. Urteak daramatzate egiten. Eta Iruñerriko eta Nafarroa osoko hiri eta herrietako ostatu eta tabernek parte hartzen duzute. Nola ikusten duzu aurtengo edizioa? Hori ere niretzako ona da, zeren azkenean hainbeste jatetxe egonez, hainbeste taberna egonez, oraindik gehiago saiatzen gara, eta uste dut nibela oso altua dela, eta urtez urte hobetzen direla. Eta zein izan da zuen proposamena aurtengo ediziorako? Aurten proposatzen dugu barrun gorriak bere sakramentuekin. Eta orduan pintxo honek duena da, lehenik eta behin base bat prestatzen dute. Hau da, sable mazaz egindako base bat odolkia duena. Eta orduan honi forma ematen diote eta kasolatxo baten antza dauka. Kasolatxo hau jan daiteke noski. Eta bere barruan barrun gorriak jartzen dira, eta barrun hauek prestatzeko gure sukaldariak pazientzia asko behar dute, zeren 6 orduz egoten dira gozitzen.
Eta gainera barazki kopuru handia daukate tipula, piper gorria, piper berdea, porruak, azenarioak eta baratxuriak, baita ere tomatea. Eta hau sartzen da masa honetan eta gero gainean jartzen da bere sakramentuak dela brotxeta bat eta brotxeta honetan txistorra eta hirugiharra jartzen da. Eta orduan guztia jaten da. Eta odolkiaren zaporea, barrun zaporearekin oso ondo batzen dira eta hor daukagu gure kasolatxoa. Ja gozea ematen beti dazu azalduzunarekin eta suposatzen dute ikusleek ere gozea hartu. Bai, oso gozoa da. Zango dutela. Zergatik aukeratu izan duzute plater hau egitea? Begira, gure jatetxean saiatzen gara gure lurraldeko osagaiak eskaintzen. Eta oraingoan badaukagu Nafarroako baratza eta baita ere Tolosako babarrunak. Beraz, uste dut gure osagaiak edo lurronetako osagaiak horrela eskaintzen ditugu eta guretzako garrantzitsua da. Eta parte hartzen duzuten ostatu eta tabernen artean, hainbat zaretela azkenin finean, lehiaketa bat dago kazuelatxorik hoberena aukeratzeko? Bai, lehiaketa bat dago eta hiru lehen sariak jakingo ditugu hurrengo astean. Orduan oraindik ez dakigu zein izango. Oraindik ez dakigu, oraindik badago denbora denak bastatzeko. Aurreko urteetan adibidez, zeintzuk izan ziren lortutako sariak? Badalde dakizkizu? Ez dakit, baino normalean dago, lehenengoa, bigarrena eta hirugarrena eta saririk handiena da promozioa, eta behin hauetako sari bat izan da, lortzen dena da jendeak zu ezagutzea eta horrela zure sukaldea ezagutzea. Baina azken finean, ostatua nabarmentzea besteen aldetik, ezta? Pixkat elkarrizketari amaiera emateagatik, esango zenuke, aste honen bidez edo mota honetako lehiaketa edo promozioen bidez, lortzen aldela jendearen artean hemengo tabernak promozionatzea edo hemengo gastronomia bultzatzea? Bai, noski, ekimen guzti hauek niretzako beti onak dira jatetxentzako eta gastronomiarentzako. Azkenean hori esaten duena lehen ez. Honen bidez egiten duguna da saiatu ahalik eta pintxorik hoberenak eskaintzen eta horrela hobetzen dugu beti. Leire, ez dakit beste zeozer nabarmendu nahiko zenuken edo zeozer gehiago komentatu? Nik esango nuke, oraindik dagoela denbora eta igande arte dagoela kasolatxoa taberna guztietan eta benetan proposamen oso gozoak daudela eta jendeari animatu dastatzera. Mila esker Leire gaur etortzeagatik, pixkat gozea eman diguzula eta espero dugu astean zehar oso ongi egotea kazolatxoaren astean, jendea gerturatzea, bai zure ere ostatua, bai beste hainbat ostatuetara. Izan ere, aukera oso paragabea da eta espero dugu oso ongi pasatzea asteburuan. Mila esker, saiatuko gara. Mila esker zuei. Gaurko amaiera emango diogu magazinari, mila esker gurekin egoteagatik, hala ere orain Atzerrabiako jaien inguruko irudiekin utziko zaituztegu, bigantxak, jokoak eta buruhandien eta txarangien irudiekin. Bestalde, Aftercage jaialdiaren irudiekin ere utziko zaituztegu, izan ere, hasierako manifestu musikatuaren irudiak aurkeztuko dizkizuegu. Mila esker eta bihar arte.